Beasaingo udalak Antzizar kiroldegiarekin elkarlanean kirol orientazio zerbitzua eskaini zuen pasaden kurtsoan. Izandako arrakasta ikusita, osasun etxea ere txertatu dute ekimenean, eta bertan ere jaso ahal izango da zerbitzua. Komentatu nahi dizutena da, zerbitzu hau aurretik badegula ere, ematen dela kiroldegian, eta gaurko helburua izango litzekela, esatea eta jendei jakinaraztea txertatuko degula baita ere osasun etxen. Todos entendemos que la inactividad física, que el sedentarismo es un problema en nuestro entorno. En este momento la OMS ha hecho un informe hace unos días y bueno, lo destaca como una epidemia, digamos, mundial, el hecho de que nuestra forma de vida está cambiando y cada vez la gente joven, la gente de mediana edad, tiene problemas para poder hacer actividad física. Su actividad laboral es muy sedentaria y las obligaciones del día a día pues nos llevan a tener ese tipo de hábitos, ¿no? Pero el sedentarismo conlleva una serie de problemas relacionados con la salud, personas con hipertensión, con colesterol, con obesidad. Vemos que cada vez es más frecuente, la diabetes también nos supone un problema importante de salud, todo muy relacionado con la inactividad física, con el sedentarismo, y entendemos que hay que mover a la gente, que hay que mover a la población, que hay que intentar que la gente haga ejercicio y de la mejor manera posible y de alguna manera que también haga un ejercicio adecuado para su salud, para su calidad de vida, ¿no? Aurreko urtetikan nabil ja zerbitzu honen arduradun bezala, eta azkenen, guain arte esplikatu duten bezala, zerbitzu honen helburua da, sedentarismo hori alde batea utzi eta denak aktibotasun maila baten sartu. Askotan, aitzaki bezala erabiltzen dugu ez dakigula zer egin, nola egin, ze komeni zaiten, zer ez, eta zerbitzu honen helburu hori izango litzeke bai autoibilbidez edo bai medikun gomendatioz etortzen zaizkitan jende guztiri, ikerketa batin, informeak irakurri, elkarrizketa teuki, eta horren arabera, norbeak behar duen ariketa fisikoa gomendatzen zaio. Izatea dauke bai ariketa gimnasiokoa, bai paseatzea, dantza, edo zer ariketa izatea dauke, helburu edana da, bai norbeak nahi duen zerbait itea, bere gustoko zerbait itea, eta etxen ez gelditzea, eta ez bakarrik, justok esan duen bezala, demora guztin mina daukat, eta orduan izkutatzen naiz, antiinflamatoriotan eta horako gauzetan, ez da dena hori, baizik eta askotan ariketa fisikoa egiteagatik aldeguna farmako batzuk alde batea utzi eta osasunea bebei da azkenen osasuntxo bizi. Zerbitzu hau guain gehituko zaio astelenetan, egon naizela osasunetxen, goizeko 10 eta 12 12, ordutegi hori itxie izango da, toki disponiblea dengatik, eta gero kiroldegine bai egoten naiz, bai astearte eta bai ostegunetan. Asteartetan izaten da 6-etatik 8 eta ostegunetan 11-etatik ordu bateta. Gertatu izan da, justu ordutegi horietan, umeak diela, edo bete beharrak, edo lanak, jendek ezin izan dula etorri. Hori ere ez izateko aitzaki bat, nola ezin deten ordutegi horretan jun, ez ez egiten, ez azkenen, telefonoz hitzein da, edo aurrez hitzein da, aldeu aurkitu beste ordutegi bat bioi ondo etortzen zaiguna, eta baita ere zerbitzu hori eskaini. Azkenen ez dugu izten ordutegi batzuta, baizik eta saiatzen geha denena iritsi eta denei zerbitzu hori eskaintzea.